etorri minutera. Mozu jaski. Ondo, zeu? Hasi da, Alkondara ausarten demoraldia. Ongi etorri, bai, aurrerantzean gehiago etorriko dira. Eta jendeak ez egite, kalean eta. Jon, ausartzen zara, arropa horiekin da. Ez da ausardia, nire daugat, konfiantza erabatekoa jantziteiko gure lankidengan. Konfiantza itxua, esango nuke. Konfiantza daltonikoa, esango nuke. Datozela gure lehiakideak, pasa, garora. Itxua. Iñigo Gaitor, Maider eta Aimar, Eneko eta Beñat. Politza da. Bai, konfiantza. Baki zer gertatzen den, bueno, Aitor ongi etorri, Bai, Baki zer gertatzen den, Aitorri, seguraski gauze behar dune, zari hain handizek, telasko behar da. Telasko. Alkondari berez politze da. Loguak haundila baka, alkandora zora barria. Eskerrik asko. Hori da bidea, txabe, Sosoa gara zan diguten mutilak eta denak zera marroiz eta beltzez, oso ondo. Ez zu marroiz etorri zaren. Bai, hori beran nadalako turismo. Lanak banatu garra uzkagu, ez da? Urrengoan nik alkandola marroia itorzuk zerraiko zertagoa. Elkarrikoet. Segi egin behar da hortarako? Bai, hori da. Bide oso martuta. Laugarren saioa, 2.450 euro poltsikoratuta ja. Azken bi finaletan 1.000 euro irabazi ditugu. Inigo, pozik, ez da? Oso pozik. Zakua, alere? Gertu gaude, baina... Bai, zakua hain gertu izan duenak beti sentitzen du. Bai. Alere, Aitor eginagoarekin konforme, noski. Pozik. Zer egin orain egitekotan oraindik, Txaron, egitekotan oraindik? Hombre, hemen gaude mitartian, saiatuko. Hori da. Eta? Irabazitakoarekin, zer egin? 2.450 euro, gogoan izan. Bai. Lanak, egiten hasi gara? Bai, hainigo dauzka horro ideia batzu, baina ikusiko. Ideia batzuk, Inigo, horietako bat, zikera. Historia da, otorduren bat egingo dugu, hori noski baiet. Non, ze estilotan bintzat? Segura eskitzak galotegi batean. Ondo. Bai, zaurategia. Bai. Ados? Bastanen. Bai, segura eski, bai. Ondo? Eta gero, arostegia proiektua gelditzen ari diren bastandarei emango dugu... Babesa. Babes ekonomikoa. Babes ekonomikoa emango dugu. Bestelako ere bai, baita ekonomikoa ere. Bai, gertuko jendeak hau hor eta... Alegia, tripa bete, baina solidario izan, osando edikote. Ia hortarako ere, gehiago pilatzen dugu gaur. Ze Bazkaia garesti bada igual, ez tallatuko, ikusiko. Bale, ze solidario gara, baina... Zema lagun, eta... Solidario gara, tripa beteta gero. Hori. Tallatu nonak, gauzanak. Deneti daukate hauek. Bueno, ideia, ona. Oso ondo. Sorte hon, Bai, eskerrik asko. Maider, Aimar, ze moduz? Ondo. Beharko genuke finaltxuet zeupe urrezko galdera batekin. Bidaian joateko bata eta bestie. Gutxikin konformatu. Nebarre, bak, momentu zurrezko galdera da. Antza daukate edo ez? Ilaskik baiet. Asko. Nire zan asko. Lehenengoa zeate esaten. Bai, Bai. Arpitzu igual egola polipolitxe bizok. Ez? Eta etxean nola dara mazue hori, beti jendeak ez dagoatu bat ere antzik Ez, guapua beha da, Nei denak ala esate jate. Esan egite, baina nola da? Bai, esan ite jate. Eso begi polita Maiderrek ere, eta... Eskerrik asko. Antza, niretzat bai? Bueno, etxien, zer esan dute? Aurreko miluzen ikusita gero, ederto. Oso kontentu, jazta, ja demostratu du nahikoa, ja hemendik aurrera lasai. Lehenengo helburua bete dugu. Bete dugu. Maider, Aimar, zer zari, bizok edo nebarrera gehiago? Ez, bilabak. Ondo. Klasien zer? Hori. Segiro. Bilbo aldian? Noski ba? Gorra, aukeran gor xamarra, baina... Aipatu zenuen ingenieritza kimikoa. Bai. Bai. Azkeneko urtean, eskerrak, bestela... Azken txapa morgelduta bintzat. Bai, oan ja ondo. Bueno, Aimar, gauza intentziarekin, zelbururekin? Finala iristeko. Oso ondo, gaur finalera nio. Esan dute, helburuak beteta? Ez. Helburu asko daude orain ikera beteko. Bai, baina finala. Ondo, herridana begire be bai, leza dana zebek animatzen. Oida. Bueno, Aitor bai apurtxu be. Aitor be, Herrikinek pozik. Herria zuekin. Oida, herrikinek pozik. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eta bikote berria gurean. Eneko eta Beñat, Gabon, zer moduz? Gabon, ongi. Ongi, bai. Ongi, nondi gatoz? Betelu. Bo. Orduan ongi. Leku ederra da ura, Bai horixe, ze kasta. Leku ederra da ura. Txistie da. Ez. Ura atxerekin, egia da. Atxerika bere, bueno, ze urre date duzu zuek? Beteluka, bai. Oso na. Bai. Lan bertan ez duzu egingo ba? Ez. Ados, zuek ikasten? Bai. Ze ikasten? Ni magisteritza EH1. Da, nire bai magisteritza, bino Mondragonen eskoriatzen. Bale. Ados, baina ez da elkarren arteko dema bat, edo... Ez. Ean hork ikasten duen gehiago bakoitza bere bidetik ez? Asmoa litzateke gero, magisteritza gauta, Eneko? Pues ni uste saietuko nintzela ja lan egiten. Osa, ez dakit. Irakasle izateko nahi, irakasle nahi izan, orduan, irakasle izan. Vale. Oposaketak emarko nituen. Orduan,
ikasten hasi da aurrea. Usatzen zait, isirik geratuz gero jarraitzen duela gainera erantzua osatzen, eta gero bestela, beplan bezala, beteluko ura ere baukagu. Basaritz futbolan alare, eneko? Herriko taldean. Herriko talde txiki bat futbol salan jolasten dena, partio egite ditu. Hau, badu izen bat, horrela, talde serioarena, Betelu FT. Hoi da, Betelu futbol taldea. Begira, FT horti dator. Vale, Beñan eta, karta joko eta estrategia ikusi joko du. zale. Hori miluzerako, na? Karta jokoak eta estrategia, Bai. Zertan zara espezialista? Karta joko ez ari garela? Musean bai? Bai, poker de bai, pixko bat. Bai, Baina ze, horrela dolarrak mai gainera bota eta... Diru gabe, lagun artean. Ados. Baina estrategia pixka bat ere bai? Bai, pixkoa bai. Vale, zoragarri. Estrategiak ondo landuta ekarriko zituzen, ze asmoak ere garbi dituzte. Zakua irabazizkero eneko? Pues, Juancho Ez bertan... dakigu. Bi badaukat hemen, Bi ez dau. Egin nahi omen duzu, bidaia nora? Japonea. Ados. Bino, diru behar dut. Bueno, asmoa hor dago. Japonia joateko zema behar da, benetan nabil. 3.000, 4.000. Bino, nire edin viaje hon bat. Bai, Claro, hori bai. Zuk eneko Japoniara joteko horrela, zuk nahi duzun moduan, zema diru beharko zenuke? A ver, pues, nire intizia izango zen, area jun, da geroan, segun zen badiroketen, pues, gutxikin furgoneta bat alkilatu igual, eta viajatu leku guztiatik. Ta leku bagoitzen, alo... Egurra? Bai. Vale, ez da baina ezer falta, za? Hoi da, orduan asko behar dut. 10.000 bat euro? Gehiago igual. Bai, Segun zen badoketen aldet gehiago gastatu. Orduan esan dizu animo, eneko noski? Baina, zakuarekin zu berriz? Nik gradua patu, unibertsitatea. Pribatua? Yes! EHU malitz, dioneko nire hartuko bat zenu, ez da? Gradua ordaintzea, hori da asmoa. Bai, bueno, sobratzen bada geho ez dakit ja. Badukazun horazko bat, hemen markatuta? Brasil. Rio de Janeiro, jartzen du hemen? Zerbait esatearren? Bai. Bueno. Bideiatzekotan Brasilia. Vale, hori argi. Ondartza, giroa, dena. Vale, ondartza, giroa. Bai. Ondartza giroa, gastronomia, bai. Samba. Dena. Hizkuntza, Samba. Kultura, museoak. Hori, museoak ez baina. Justo hori ez. Bai. Justo ondo pasako dugula, bete horrekin. Samba museoa da, Noski ba, samodromoak eta bar. Bai, horra bai. Ez da ila samari falta hemen, Animo bikote, zorte hon. Ongietorri adidanok biluzako zekuan! Guazen dano Japoniara, 4.800 euro! No. Kondo? Eta platoan samba girorik faltaba zen, zein da ba, Euskal Herriko sambaren hiriburua. Elgoi bar, noski! Ongietorri! Beraiek bai? Bueno, Elgoi barren giroa, badago, ez? Bueno, basi, eneko bainat, azingo gara. Zertan? Ikusi makusi. Argi zuten, Iniko taitor? Potokumeak. Fotokumeak? Tribuaren berbak, Maider eta Imarrentzat. Oso ondo. Ba, txirritatxorekin hasiko gara, Inigo Aitor. Ezagutu zuia txirritatxo, etorri da kiku bat egiten? Bai, lehenengo saioan poto inun. Bai, ez da torri. Jende asko pasa hemen di baino ez du. Ja, txirritatxo guztu, Azken aldian emetita bilelako. Bai. Emetita bildanari agurre egiten, eta ja, bizitza sozialera bueltatzen. Inigo Aitor, drama, Bai. Bikotekidearekin. Utzi Agia da. Urte asko eta gero. Inigo Aitor, drama bat. Bueno, nena, bizitza gaurrera jarraitzen du, haupa txirritatxo. Inigo Aitor, zuen oinak, berbak? Inigo, berriz bizitzak bihotz, Erdian, ondo sartu dit, ezpata, nire bikotekidea, zena, orain da nire, koñata, zer esan bakoitza nahi, duena, egiteko libre da, pasata, Jo? baina ez alda, susmagarria, bi aste soilik, patata. puntu egin dezakezu, Patata ez dauka oso ondo antza, txirritatxo berak. Bikotekidea zena, orain koñata, Wow. Kustagun ba, hor pasata, patata, bioek izango dira kaso. Bai. Bai, baina zian ondo. 6 zuzen eratu nahi dugu, puntu. Hora berak, Animo, txirritatxo. Zubakizu Himalaiako andrak
eskontzen ziela anaizekaz. Abai? Karo, anai bat besti, da baten bat mendizen hiltze gero, bestea. bestela geratuta atzu. Hor dagoelako beti arenak eta gizona andrakaz. Noski ba, kaso honetan, bereik aukeratzen badaude bai. Ondo dago. Bai. Maider Aimar, Orduan koñata asko dabor. zuek anai arrebak, baina bakoitza berean noski mesedez. Tribuan berbak asmatzera, hori da asmoa. Eta, hau etxe berbak noski. Gozen, demora. Aserretu, Maider. Atzez jarri. Ondo? Kaka egin. Maider. Aingura gota. Bai. Hilekoa etorri. Hilekoa etorri. Amona gaixotu. Oso ondo. Erositakoa ordaindu gabe joan. Burdikada eman. Aserretu, Aimar. Atzez jarri. Kaka egin. Aingura gota. Hilekoa etorri. Amona gaixotu. Erositakoa ordaindu gabe joan. Epetan egin. Bai. Dirurik ez eduki. Bai. Bartzak eduki. Ondo? Ezkutuko zerbait kontatu. Burdikada eman. Aserretu, Maider. Atzez jarri. Kaka egin. Aingura gota. Hilekoa etorri. Amona gaixotu. Erositako ordaindu gabe joan. Epetan egin. Dirurik ez eduki. Bartak eduki zen hori. Bueno. Ondo. Maider Aimar, lau sartu dira sonda berrogei puntu! Eneko eta bainatik ikusi marko zizuentzat. Argi, eukizu ja? Ba, segituen aukeratu dute, Bai, proba hau egitea, ondo. Etxean aritu gara entrenatzen da. Eneko ja posizioa hartuta. Baina estrategia, Aireko ibilgailuak. Globo aerostatikoa, zepelina, drona, helikopteroa, publizitate hegazkina, parapentea, espazientzia, hegazkina. Eneko helikopteroa. Lau. Parapentea. 6. Dronea. 3. Espazientzia. 7. Hegazkina. 8. Zepelina. 2. Globo aerostatikoa. 1. Publizitate hegazkina. Bost. Apa! Ondo, Ondo. Eta ze estrategia ona bainatena. Asma ezala besteak. Egun puntu, zora garri. Osato! Ena, pentsauta, ja. Ikusizio hegazkina miluze, iragartzen. Gustatu zaite, Ondo. Euskal Herriko ondartzetan jarri garren nuke horrelako, ez? Demoraldi berria, laizte errete baten, eta izango da, noski. Jarri ditzagun hegazkinak eta espaziontziak eta mesedez. Inigo Aitor, imitzi batzuk egiteko prest? Bai. Hartu lekua ba, Maider eta Aimar bestaldean. Guazen, lehenbiziko erronda. Bialdeak prest, demora. Sega pasa. Erraztu, eskiatu, patinatu, Guazen, urlina. ba, zer da? Patinaje... Hokeia. Bai. Ze hokei? Izotz hokeia. Ah, hori da. Gidatu jokak. Bideojokuak. Bideojokoa. Bikain? Zotina. Bai. Zotina, sustu eman. Ezin arna sartu. Bai, eso. Ondo? Mito bata edo bai? Niri gertatu zaite, Bai, sustu da monta zozinek endu. Nik eskua begiratzen ditut. Hola, Bai, oso konzentratuta. Baina ez duzu sustorik hartzen zure eskuekin. Nor naiz? Zikina, Hola, eta kentzen zaizu. A ber, sustuena badalako eta bestela igual jateken dedo sauz da zerbilete igual timon edo. Ura edan alderantziz, takizer. Bueno, zotin barik. Ondo. Ondo, dalanak esmatute. Irurogeina puntu! Noiz ikatzen duzu zotin? Nik askotan izaten dut, Boa, eta gainera dauka zotin oso astuna. Jarri eta etzait joaten eta... Zotina bermion? Zein da zarati, zotine. Zotine? Zelan da zarati, zuri. Txarto, desero osoa. Maider Aimar, zuek ondo. Zotinik bat ere ez. Batez. Hartu legua, mesedez. Eneko eta bainat bestaldean. Apa, baitelu, Bota proposamenak beldurri gabe. Ados? Bai. Jaba demora. Gidatzen. Ondo. Hegazkina gidatzen. Ez. Gidatzen. Lau ruedako. Quad. Ez. Ez. Kamioia. Ondidak, kamioia. Kamioia gidatzen. Furgoneta gidatzen. Karabana. Ez, zer da? Bitu? Ondo? Txoferra. Limusina gidatzen. Oso, limusina. Dotore. Gitarra jotzen. Mariatxia gitarra jotzen. Ez, da mariatxia. Gitarrista, rock gitarrista. Ez. Zer da? Apa, Aimar. Gitarrista bat, teielu zeu. Ez. Baina, Ilusio. nola egite dute, Aimar?
Zerbait gehiago. Ara. Rock. Rock izarra. Ez da rock. Ez da rock. Beste bagota? Ez da rock. Gitarra jotzen. Bai, baina, hirugarrena. Mozkorra. Eanda, eaten. Dantza. Ez. Dantzatzen eaten. Zer da hori? Bat Ardoa. eaten nahi da, eta gero dantzatzen mardu. Ardoa edan, dantza zein zen. Ardoa bai, eta? Ardoa iten nahi da, matxak zapaltzen nahi da. Bai. No. Heavy metala. Bai, nion Aimar. Heavy metala. Pixka bat edo. Heavy metal ze. Bai. Durmindu zari, Bai. Maneko, purrustaka ere orain lagunari. Ez. Ez kritika bat, uste duen. Negatik. Autokritika zen. Uste duen hori ala heavy metala. Bai, ondo, bi, berrogeina puntu. Bai. Ondo da. Autokritikari bat ere. Orain egurra, beldurrik gabe. Ados, Ineko eta Beñat, hartu lekua. Inigo eta Aitor bestaldean. Hiruko bat, ondo legoke, Ja? Bai? Ordenak ondo erabakita. Demora. Bai? Zimatu eman. Hasi? Bai? Hori, lemizikoa, bai. Isilik, Azala, hotza. Ilatente. Zer da? Otzikarak. Oiepurdia. Oiepurdia, hori da. Takoiak. Zapata takoiduna, sandalia takoiduna. Takoiduna oinetakoak. Elbarria, zila gurpildun Ama eta aurkian. umea paseatzen parketik. Aitona pasiatu gurpildun bat da. aurkian. Ama... Gurpildun esan duzu. Bai, aitona eraman pasiatu. eta aurra paseatu. Zileta ez. Zileta gurpildun aurkian, Bai. aitona ama o norbait eraman. Norbait eta bestea da? Zaintailea, ez? Edo erizaina, medikua, gizarte zerbitzutakoa, txoferra, Zer ditu? Ez dakit. Zer? Gidaria. Gidaria, zo! Ondo. Denbora zegoen, ontzat eman genezake, baina... Asmatute onda, eramaten duena. Bultzatzen ari dena, gizarte zerbitzutako langilea. Garai batean, elkarrekin ibili ziren, baina gero ez. Ez nekin zeite, esan, ja. Programak bultzatzen, oso ondo. Bai, Bikain. Oso ondo. Ei, zuek danak, irurogeina. Opa. Oso ondo. Inigo eta Aitor. Eroglio zer? Bueno, a ver. Batzutan bai, bestetan. Batzutan bai, bestetan ez. Zuek zeuek maitasu eroglio? Zuen maitasuna badauka? Ez. Ez, Neria ez, inigo Aitor, ez dakit zeu neria. horra zara. Bai, ni oso. Inigo? Bai. Gero maitasunarekin esaten da, Aitor, eman bezala jasotzen dela, eta... Bai, baina... Bere ikuspuntua eta neria ez txuazte bat orduan. Banik baitu asko maite dutela, Eroglio? Bai, zu daukazu bai, berarekin. Gero gauzatu behar da maitasun hori. Ja, ba, gauzatu. Normalien Bai, ona izaten hori Venga, ba. gauzatzen, A ver. Inigo Aitor, a ver, ba. lehenengo eroglifikoa denbora. Ostiralean estrenatuko da. Filma. Ez. Atalberria. Atalberria. Bikain! Lata bat ikusten dugu ispiluan dago. Ispiluan dagoena aldenantzez irakurtzen dugu eroglifikotan. Lata, atal, ber, ia. Matematika. Ja, Bai, ba. bai, simetria, bai. Biber bost, Asko. 32. asko, Zantzuen matematika irakaslea. Aitorren ikasleentzat neube baliogarri, Bai, ez? Matematikak. Zu daukazu baitasun hori, kalkuloak horrela azkarta. Beak ni baino gehiago. Osa, telebistan agertzen diren pertsona horiek ez. Hori nahi du nik, ez? Ba, gau bizitza bat hortaz aparte, Ja. orduan betegu. Bai, Zorionez. bai. Noski. Bueno, bai, enprisken eta eskoban eta onak, kontatzen. Bea. Bai, hori bai. Bai, neube bai horretan. Inigo Aitor, bigarrena, denpora. Sofazpian dago. Bai. Txamagoa. Txampula. Txampona. Txampona, bikain. Txan, magoa. Po, teletubi horren izena. Txampo, na, sodioaren ikur kimikoa. Txampona, Oso ondo. Magik 3 txampon ditu, Aitorrek bat kendu dio. Zenbat ditu Magik? 2. Ba, segulakoa, un puntu. Ondo. Segundo batean, Ez jarri olako frogak, ez baldin badu asmatxe, gero... Izerditan, ez dakite. Gero eskola... Gero lanean berdegu. Maider eta Aimar. Erogliori maitasuna emango diogu. Bai, zoze Bai, eta bere sortze lanari. Hoi da. Artista. Apreciatu. Ona da, Ondo, egia esan. ona da. Maider Aimar, eroglifikoak.
lehenengoa, hausia denpora. Dortokari garbitu diot. Pezera. Ez, zezango luke horrek. Zaldia. Jija. Ez. Labur hau. Zezaten zaio, zaldiari. Venga, ai. Ez. Gero behien? Oskola. Behian? Oskola. Oskola. Bai, za? Zuzenean, bai. Zan dau. Zaldiari, so, alderantziz, os. Eta kola behien, oskola. Maiderrek zaldiari esaten dio, venga. Venga, joder, zeiako urte asko dira zaldiarekin, venga. Bueno, aia ziren txan, jija. Hija, hori ere. Oye, antiosa, baino, ja. Maiderrek marrosan da bigarna, denpora. Ederra topatu duzu. Venga, Xixa. Bale? Amaitu, nolakoa? Xixa loria. Sisa? Perretxikoa. Ez, sisa? Ja. Xixak. Baina, Nolakoa da? Nolakoa da? Xixaria. Perretxiko bat da, sisa? Sisa horia? loria, esan duzu gero? Bai, loria ez. Ja. Zizarea. Hasierako atala bakarri behar dugu. Eta ziza hori asan, zizare hori basan. Ziza horia. Ies egin digorrek. Onak, Lastima oso onak, Bai. beziatuak. Puntuak ere, bai, 50, zuentzat. Zeneko eta baina zer moduz, bezienak? Netzeko zaiek. Ja. Zureak? Ni... Takit. Eske... Zeuenak nahi zile. Asko aldatzen da, hori da. Asko aldatzen. Ez egize da, Da, bakotxan... Patetiko estera, mundua. Bakotxan espiritu epe zer esan aduka. Zorte hon, hau pasuek, lehenengo eroglifikoa, denpora. Arategian erosi dut. Nor da? Roma... Nor da? Nor da, eske nor da, benik ez da izan. Segi irakurtzen. Roma. Bai? Aragitien erosi dut. Roma ez, nor da? Aragia. Ez. Gerla... Aratien erosi dut? Gerlari hori zer da? Edo nor da? Ze tribu? Eske, baina, mierda. Nazkerreko tipo, hijo. Ze herri, Bai. herri indigena. Inka. Lucky Luke, Inka. Luka Inka. Luki Lukez? Lukainka. Bai, hori zen. Zer da? Lukainka. Txorizu, Chorizo Lukainka. Aratien erosi dut. Zer da Lukainka? Lucky Luke? Luki Luk? Bang, bang, Lucky Luke. Ez. Bueno, Bate. animoa. Bani komik izateko Lucky Bai, Lukena. aski. Doso zeuna. Zaraltona nahiak eta... Claro. Bigarren eroglifikoa, denpora. Gaztelurretan bizi zen. Merkatua kokoan. Boa. Ia, zer? Haz irakurtzen. Gazte urten izan? Zen, azoka... Erregea. Ez? Ze azoka da? Ze azoka, eta non? Durangokoa. Durangokoa, ez. Bale? Durango... Kokoa duran, ez. Bai. Kondea. Koko erdi, ko. Eroglifikoetan. Eta ko barruan zer ikusten dugu. Durangoko azoka erdiko da eroglifikoa. deitzen diegu. Eta letraka banatuta daukagu. Kon, de, a. Kondea. Imposible atu. Eze. Dios. Punturi bat ere ez, lastima. Oh! Bueno, animo. Markagailua ez, baina animoa goratzeko Miruzeko eskuaren deia darra, mesedez. Apa zuen! Han! Aurrera! Aurrera! Osan dut? Ze perfil ona, Inigo Daitor, lehenbiziko komainaren bila, guazen? Ala dio, lehen eskuak eta... Itxurakeria besterik ez da horiena. Ze herritan dago Sorginaren Txabola izeneko dolmena. Bastidan, Bilarren, Dorraon edo Lizarran. Non dago? Bai? Bilar. Osondo. Mundo? Ona inigo. Eme batzuk eta ze bokal? A. Eta entzun? Guau. Oh! Dance. Nola dizena? Kantuan entzun berri dugun artistak. Horse Stevens, Dog Stevens, Cat Stevens, Bird Stevens. Ze animalia ez da? Horse Steven. Eze? Horse Steven. Horse.
Dog Stevens. Guk, esate guai. Bai. Bird Stevens. Cat Stevens? Lastima. Bai. Bokalik ez. Aurrera. Oso ondo ilazki. Puf. Norena da? Argazkiko margolana, txilida, ote Zumeta Ibarrola. Zumeta. Bai, horixe. Berra. Bueno, laboran diskoa salatan, askotan Zumeta. Inigo Aitor, bokala. Aurrera ingo dugu. Ze talderen samplea erabiltzen du Etxepek kantu honetan? Gozategi, Tapia eta Leturia, Imuntzo eta Beloki, kupela. Imuntzo eta Beloki. Kupela. Tapia eta Leturia. Gozategi. Ba, bokal barik, bai. Azken errondara. Nola du izena, Zintxanen aitak. Hiroshi, Hiromi, Hitaki, Hitachi. Nahi? Komo ia jokoan. Bai? Hiromi. Hiromi? Hiroshi. Hiroshi. Bueno, Bai. ez da... Hiroshi Nohara. Besterako. Bokala? Bokala, ez da rebesterako. Halo, txagarria hori ezagitea. Matematika irakasek izan da, favore. Itxurakeria besterik ez da horiena. Epa. Ze bikote? Komoina jokoan? Maite mindurik kalean. Katurik ere ez etxean. Katuak, Katerik. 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 Kasurik. Bueno, lastima. Komodinik ez? Katuri pez, Kate Stevens bez, Hori da. Maide, Aimar, bigorren eskua bai, zeuna izango da, eutxi, puntuei. Berriro, aurreko tabernan ere egin duzu. Nor da argazkiko idazlea, Miren Amuriza, Uxua Paulaza, Koro Navarro, Leire Bilbao. Miren Amuriza. Bertxolaria. Miren. Bokala? Adi entzun, Maider Aimar, adimentsu dator. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren gordainua. Pasal Houstonen. Baina ez. Adimentsu negaz. Izaro. Osondo. Zondo? Bezala balitz. Zer politza du kantua? Nire bizitzaren Zondo? gordainua. Itxaro, Samaron. Izarorentzat beste erronka bat. Gabonetako atera zuen country disko bat orain. Ba... Erne, ondo egingo luke. Bokala? Ba, Maili... Bai. Txura badako, Ba, aurrera, Maider Aimar. Nola dute izena argazkiko lorek? Petronila, Anselma, Nemesia, Rigida. Petronila. Nemesia. Osondo. Guztekizuna. Bokala? Maider Aimar, entzun hau, aurrera goaz. Zenbatan izentzun dugu Leila hitza. 3, 4, 5, 6. Eric Clapton handia. 4. Errotea. 5. Hiru. Bai. Bokala? I. Alegina, Bota. eskatzeko aukera. Inigo Aitor. Bai, doez? Zaretuko gara. Esan? Lehen pisa egindakoan, pisagura segituan. Venga! Segituan, hama zuzen dugu bai. Komo dina? Inigo da Aitorrentzat. Eneko bainat?
Hau zuen aukera? Bai, zaila da. Baiko horre, Bai. Animo. Baina noraino igo behar dugu? Nola du izena, upelaren zuloa izteko erabiltzen den ziriak? Ziripota, zipotza, zirimola, buztanxka. Zipotza. Osondo? Bokala? Ondo. Philadelphia. Ona, Nora entzun dugu, James Taylor handiarekin batera kantuan. Bob Dylan, James Blunt, Chris Rea edo Mark Knopfler. James Blunt. Bai? Bai. Chris Rea. Bob Dylan. Hain ahots finik arek. Wow. Bokalik ez? Aurrera, eneko bainat. Nola zuen izena, 1981 espaziora bidaiatu zuen lehen gizakiak. Neil Armstrong. Hori ilargira joaten. Yuri Gagarin. Bai? Bokala? Aurrera, eneko bainat. Zergatik ez du begiratu nahi Leiotik ikusten dituen lainoren Artago. Nola du izena, kantuan entzun dugun artista handiak. Keu, kau, koi, kaukorikura. Keu. Eneko bainat. Keu agirretxe handia. Zema baitezu? Boa, onena, Zema baitezu? Abesti garatu nuen berarekin. Badakit. Onena, majo, Badakit. talentua. Bokala? Eneko Bakeu. bainat? Baina noraino igo behar dugu? Eskatu nahi duzu edo? Beste galdera dago. Bai. Nahi bauzu, Aurora, ba? Ez, beste galdera. Bai, ba? Gozen? Nork margotu zuen Kapera Sistinoa? Wow. Leonardo da Vinci, Michelangelok, Vincent van Gogh edo Rafaelo Sanziok. Da Vinci. Zamaiet. Michelangelo. Ondo txanda itxaron da. Pokalara? Baina, noraino igo behar dugu? Gustuko lekuetan ere, aldapa kosta egiten da. Bai, esaera kontrara dio, baina... Ondo! Egia, bigarren komodina! Baganatu ditugu bi komodin, markagailuetara goaz eta biak Inigo eta Aitorren izan dira. Bi komodin eta 380 puntu. Berren da 380 lezon, Maiderek eta Aimarrek. Bekelu, eneko baina, 280. Markagailuetan aldean derik ez. Ez daukagu zer erabakita, zein da zuzena? Konzentratuta, emon erantzunak. Inigo Aitor, zeuek hasiko zarete, lehenengo rondan. Jakin nahi duguna da, penintxulen izenak dira. Crimea, Borneo, Yucatán, Labrador, Sri Lanka, Ternua, Italia, Florida, Arabia, Korea, Jutlandia. Crimea. Itxaso beltzaren iparraldean? Italia. Bai. Florida? No. Yucatán. Mexiko egoeki aldean, no? Korea. Iparreta ego. Eneko bainat. Arabia. Ondo? Inigo Aitor. Labrador. Kanada iparreki aldean. Azken erantzun zuzena, Maider. Aimar bat zuzena da 3 ez. Borneo. Uartea dau. Eneko bainat, aukera paregabea. Sri Lanka.
Ai. Hau ere uartea daba. Inigo Aitor, erantzun edo komodina? Komodina. Bi izan da, ez da? Komodinak dio, Jutlandia, 150 puntu. Danimarkan. Bai. Maider Aimar, zeuek erantzuten hasita bigarren errondan. Amerikako herri edo tribuak dira. Uroi, Inuit, Cherokee, Bororo, Atxagua, Maori, Petxenego, Masai, Aiogua, Paiagua, Mojave. Jogua. Sondo? Maori. Zelanda berrikoak dira hauek. Inigo Aitor? Cherokee. Gaur egungo Oklahoma eta Ipar Karolinan. Maider Aimar? Inuit. Sondo? Inigo Aitor? Petxenego. Turkiarrak ziren hauek. Maider Aimar, asko jokoan lasai-lasai erantzun, akats bakarra dago. Plantoin dezakegu? Bat asmatuta. asmatuta. Masai. Afrikan. horrek. Kenia eta Tanzanian. Oh, ba punturik ez. Azken panelean erabakiko dugu guztia, eneko bainat zeuek erantzuten hasita, baserriko lanabesak dira. Uztarria, sifoia, goldea, igitaia, birrotea, aizkora, laia, iragazkia, itzurra, trailua, landatzailea. Aizkora. Goldea. Lurra irautzeko, bai. Aitzurra. Eneko bainat, Igitaia. Uzta ebakitzeko, bai. Inigo Aitor, Laia. Landatzailea. No? eneko bainat, Mira, esan bat trailua. Inigo Aitor, azkena. Komodina. Komodina. Horrek beti asmatzen duta. Uztarrira ondo lotuta, 150 puntu, Inigo eta Aitorrek. Markagailuak onela geratu zaizkigu, 690 Inigo eta Aitor, 270 Maider Aimar, 10 gehiago, eneko eta bainatek, 290. Maider eta Aimar, lastima! Bai, hor txauki du baino. Bigarren saioa, helburua esaten zenuten, bueno, lehenbizikotik pasa, eta bar. Bai. Ja bigarrenean deun da, gehiago. Aukeran, orain artekoa zer mozko izan da lere. Oso ondo, oso guztan geha. Ba, eta ze jator. Guztuak haze bai, Bai. Maider, Ez da polita gainera, ilaskik aipatu zen moduan zenitartekoak etorri, eta nahi arreba. Horrek ere ikusten duelako, zegoen artien oso ondoruten zaila. Eta aurrerantzean ere, telematikoki bada ere jarraituko Bai, duzuela bai, minuzerekin. bai, seguro. Gauro bat egin da. Seguro. Bikote, mila esker Eskerrik bihatzez, asko, Maider. Eskerrik asko. Aurrera minuzen, Inigo eta Aitor batetik. Horrek esan nahi du Aitor, pronosaiorako alkandoraren bat edo... Bai, a ber. Bueno. Baskate, dotoria baskate, baina... Hauzazu, Bai, nuiziamein, baina gio jendeak kargu hartzeizu. Bai. Baina ikusi langa non dagoen. Claro. Aldertatik inolako arazorik ez. Bakendo, gota fris-fris apur bat eta... Bai. Beharko du gaur egia esan, zera sufritzen ari naiz, baina ondo. Eneko bainat, zuek ere sufritu duzuela apur bat? Asko. Baina aurrera. Puntugatik. Bizirik. Bai, hori ongi. Ronda bat abantatzea almena. Futbol taldean eta bai, sokatira talderik bada? Bai. Bada, ez da? Bai. Ibilitakoek zuek? Alex, Ibilitakoek inoiz? Ni gaztea banitzen, Vale. bino ere kirola egite zenean. Eta zer moduz? Ni sokatira ze gustatzen. Bueno, ba, sokatira dator. Bai. Sentitzen dut? Bai, hau bai. Hau ona. Bai. Hain da ona zuek erantzuten denak izango baitzarete. Bai. Puntu gutxi horrekin sailkatuta. Animo, hartu lekua, eta guazen sokatirara. Demora, ze herrialdetan dago Molde hiria? Italia. Norvegian dago. Zenbat K ditu Kazakhstan hitzak? Bi? Bi. Ze abeslari kaleratu zuen Born in the USA diskoa. Bruce Springsteen. Yes. Ze herrialdetako hiriburua da Sofia? Nik uste. Ba, ez Brusela. Paso.
Bulgaria, ze mendi da 8.000koen artean baxuena? Paso. Sixapagma, zein abeslarirekin kaleratu zituen Txomin Artolak folklore sorta diskoak? Edito Lertxundi. Amaia Zubiriarekin, zein herrialdetan jaio zen Txitxolina aktorea? Amerik, esastatu batuk. Hungarian, zein eskualde osatzen dute Maroko, Algeria eta Tunisek? Magreb. Honeko baina zerkatzen da. Sokatira iritsi, etorri berri miluzera, bueno, ze moduz? Esperientzia? Ongi, baina gero galdera gola entzuten da. Ondo erantzun nahi, Bulgaria zen. Bruselas non pentsatzen joa, Bruselas ez dela realde. Alintxo hartuko diozue, alere, hor denpora purtsu galdu dalako, baina eneko bainat etorri miluzera hau ikusit, sailkatu eta... Bai. Urrengo programan. Hau pasue! Babikote! Hauze da, ba? Inigo da itorren errutina. Goizean, esnatu zerutan? Ni esnatu zazpik eta hogei, baina jekitzeako batutan... Ja, zortzigamar gutxire bai. Dena dela. Ni behartxo dena aieta. Ados. Gero matematika pixka bat irakatsi. Eta gauean miluzera etorri, eta finala jokatu. Oida. Errutina dioz, laugarren saioa eta laugarren finala duzu, Jarraian datorrena. Antza denez, a ber. Errutinaren parte ez da zakoa irabaztearena. Momentuz! A ber, lortzen dugu, na? Errutinak aldatzeko daudeta. Gaur, Migiluzen, jokoan... 4.000 euro! Asondo! Ondo! Zuek matematikak eta zer moduz? Ondo? Bueno, animo Elgoibar! Txalo bat, zera zerortzeatik, Jende jatorra! Etxeko deialdi eurekin bat egiteko, klin, atera aplikazioak. Hori da? Inigo Aitor, futbol zale? Bai. Ni aktualidadia jarrekan juligana ez. Ola realak zein duen, eta bale baino. Real, zer zarie, klub batekuek, bakarrik? Bai, hori bai. Irabazten badu igo ondo, galtzen badure bai, baina reala. Bestena... Reala? Ni ere bai, reala. Real zale. Ni bana Real zale bai, gero Atletik zale bai. Ni balako pilotza holan, banatute. Baina, bueno, prinsipioz interesa, reala irazen oso ondo. Galdu Inigo, oso ondo ere bai. bihotza pixka bat gorritxoara izango duzu? Pues, bueno, saltxitxo bat, bai, baina berez... Reala? Berez ez, bai, reala. Jaio nintzenean justo realak irabazten zuen liga. Eta orduan, komeni, ez? Konexioa. Ondo? Gero eta zaila da, bitu zer galdetukun, Gero eta zaila da, klub baten hasi, eta klub baten amaitzi, Ibilbidi, esate baterako. Badauka izena eta saria azken aldi honetan bebai, One Club Man, edo One Woman Club. One Man Club. Hori da. One Club Man, One Club Woman. Ez man. One Man Club. Bai, habla. One Woman Club. Bai, hori da. Ulertu da, kontzeptu Ondo, ulertu da. Bai. Inigo Aitor. Sorteon. Horrekin egingo dugu jolas. Goi mailan, talde bakarrean, jokatu dute denpora. Piru Gaintza. Xavi Prieto. Ryan Giggs. Franz Beckenbauer. Malin Mostrom. Erika Vázquez. Arantza del Puerto. Dino Sof. Italian, Roma, no jolastu duzu, no? Milano, bota, a ver. Joao Domingos Pinto. Pinto, portuguesa, bai. Jesús Mari Zamora. Bai, Realian, de hecho, en Real Unionen igual es Realian, jolastu zuen nik uste. Lehenengo mañana. Julen Guerrero. Julen Guerrero, bai. Ez zen joan inora. Begi estatu egingo dugu. Hiru akats. Nik uste Erikak Atletiken jolasten du, bai. Eta bestiak igual Piru Gaintza ez. Bost? Erika kanpoan, Piru barrura.
Bai, eta Malin Monstron hori, sí, ez da, Denbora, Bai. Eta, oida, Arantza el Puerto, eta, bera. Hiru. Un bat zegoen hori. Bai. Mari Monstro, vale, eta... Hori ez da? A ver, Denpora. venga. Inigo Aitor, urrezko galdera. A ver. Bik ez dute lehen mailako liga edo koparik irabazi. Denpora. Eta Julen Guerrero ere. Inigo Aitor, ze moduz? Bueno, hementxe, a ver. Eurrezko galdera... Uste gu baiet, baina... Bestea... Bestea seguraski ez, baina, bueno. Baiz, Piru gaintza, badakigu ongi dagoela, mugitu egin dugu. bai. Ez eskora, eta gero bai eskora barriro, piru gaintza bai. Atletikeko aurrelari mitikoa, bai. Taldeko entrenatzailea ere, izan zen gero. Erika Vazquez, ez eskoan. Zarraren atzetik atletiken gol gehien sartu dituen jokalaria, Lagunak eta Espainol taldeetan ere. Jokatu du. Beckenbauer, tipikoa. Mitikoa. Dena, Dana. galaktikoa. Bai, lotura berezia du Munitzeko Bayernekin, baina New York Cosmosen eta Hamburgon ere jokatu zuen. Beckenbauer supersale nahi. Bueno, eta Julen Guerrero zer esanik ez. Atletiko horreta zuria dantzasa zu gebria. Julen Guerrero, bai. Bai, Julen fijo. Bai, hasita buka Atletiken. Xabi Prieto, Baita ere. txuri urdin, txuri urdin. Aurrera, bai. Realarekin txapeldunen liga jokatu, azken jeitxiera pairatu, denetik kapitaina izatera heldure bai, dena Realean. Beste mitiko bat, Zamora. Bai eskoremoan. Bai, jokalaririk bikainenetakoa gurean, Errenteriarra, Realean baino etzen aritu. Arantza del Puerto, bai. Toma. Bai, Añorga taldean burutu zuen bere kirol ibilbide osoa. Ryan Giggs, Manchester. Non? Manchester, Manchester Unitedeko leyenda da, bai. Taldean partida gehien jokatu dituen jokalaria. Joao Domingos Pinto, bai eskoremoan. Gero hauek ze izango dute, bikote bat bizio zuen bebai? Oia. Oia, Ez dakipa, Hain fidela izan da. Futbolarien artean ez da oikoena, Bai, igual hain fidela izan da. Igual hori ere saritzen da. Kolore batzuei. Edo proiektu bati. Pinto bai eskoremoan, bai? Bai, Porto baino ez zuen jokatu, Portugaldarrak. Ojo. Malin Monstron, bai? Ei. Zondo? Suediako umea aika taldean, hasita buka. 500 euro, asmatzen badugu, 1000, Inigo Aitor. A ber, ikusiko. Bai, ez da egit. Dinosof, bai? Hortxe akatsa, atezen italiarrak, Juventus taldera heldu horretik, Udinesen eta Napolin ere jokatu baitzuen. Inigo eta Aitor, bikain, 500 euro. Urrezko galdera dator. Txortxe, diaz. Sakurako bidan ezin kokatu huts bat izan dugulako maikakoan. Osondo, finala. Bik ez dute lehen mailako ligarik edo koparik irabazi, oso futbolari ezagunak aukeratu dituzu, Bai. Esango nuke, garai horret, hauek garaian, hauek ez zutela irabazi. Xabi Prieto 3 urte bigarren mailakoa tokatu ditzaizkion, eta ez zuten Champions alta bai, baina eta Julen Atletik garai hortan, ez zuen kopaik eta zer irabazi. Xabi Prieto. Bai. Okertu espagia behintzat. Ez zuen, alagorik lortu ez. Zer? Esango nuke, Julen Guerrero ez dara. Ez txarra hartuta, nik uste ez zula irabazi titulorik bere ibilbidean. Ez da izoma partido, baina... Iruñan ez ginen enteratu.
1.000 euro jokoan. Bai, Inigo Aitor. a ber, Hirugarren ez. bai, Segida. Hirugarren ez, segidan. a ber. Julen Guerrero. Bai? A ber. Eta beste 1.000 euro! Inigo eta Aitorrentzat 3.450 euro. Lau saiotan, saio honetan soilik nahi zaituztegu. Apo bikote, zorionak! Segi golak sartzen eurek eta zuek bestalde horretan. Mucho